ABN esango nuke manipulatiboa delako, atraktiboa ikasleentzat, errealitatetik hurbil dago, esanguratsua, oso pertsonalizatuta dago, ikasle bakoitzak bere bidea egin dezakelako. ABN metodoak esaten du abierto basado en números, eta ireki horrek aukera asko ematen dizkigu ikasleekin modu desberdinetan lantzeko. Baina danak azkenean emaitzara iristen dira. Zenbakiak ez dira paperean idatzitako zenbaki bat, baizik eta objektuen bitartez kontatu egiten dituzte. Material asko dituzte beraien inguruan, eta horiekin zenbakiak adierazten dituzte. Zenbaki bat ez badute ulertzen, aldute kontatu, aldute zenbatu, ikutu, mugitu, eta horrek segurtasuna ematen die. Ikasle batzuk automatizatu bezala egiten zuten edo buruz ikasi bezala. Orain ulertu egiten dute eta hori nabari dugu. Honek asko animatzen ditu, atraktiboa sortzen zaie ikaskuntza, zen bakoitzak bere modura egin dezake. Harrituta geratzen gera umeen bideekin, batean hasten gara eragiketa bat, batuketa eta kenketa batzuekin, eta beraiek biderketa batzuk gehitu dituzte, edo beste eragiketa batzuk guri elitzizkigukenak bururatuko, ezta? Gure asmoa izan da ABN-eri esker, hastea logikaren arlotik. Hau da, ez gera oinarritzen hainbeste zenbakian, baizik eta kontzeptuan. Hasten gera zenbakia ulertzen era praktiko batean. Nola? Konparaketak egiten, materialak manipulatuz, ikasteko erarik hoberena da manipulatzea. Gauzak objektuak ikutzea. Errealitatean dituzten gauzak, inguruan dituzten gauzen bitartez oso lagungarria egiten zaie. Landu dutenean pila bat aldiz esperimentazio horren bitartez konparaketa txiki horiek pasatzen gea pixka bat zenbakien grafiak erakustera. Ta orduan ulertzen dituzte askoz hobeto, bale? Orain jarriko ditugu platera ezberdinetan adibidez edo edalontzi desberdinetan, aurkitzen dute zenbakia nun nahi, gure behatzetan, daduen puntituetan, zenbakia da kantitate bat, eta hori ulertarazten zaie. Eta zenbakiak ulertzen dituzte oso ondo, eta beraiek kantitate bat, kopuru bat ikusten dutenean, berehala ulertzen dute, edo kontatu behar dutela, edo horrek suposatzen duela zenbaki bat. Ja, nahi gabe ateratzen zaie kantitate hori grafia batekin lotzea. Eta helburua hori da, ABN-ek lantzen du oso ondo, logikaren ildotik matematika.